asko handia baita, egin duzuen jarduna, azkenik aurten lortu bai dugu beti nahi izan duguna. Eguraldia hotza izan arren, ez da momentu astuna, eskerrik asko handia baita, egin duzuen jarduna, azkenik aurten lortu bai dugu beti nahi izan duguna. Kosta eta baina eraiki dugu gure eskola berria, hau lortutzeko lehia izan da luze eta nekagarria. Eraikuntza hau osatutzeko bota dugun izerdia, denbora luzez iraungo duen landatutako hazia. Denbora luzez iraungo duen landatutako hazia. Bueno, ailegatu duguna, nik ez daukat askoz gehiago esaterik, ez da ez, ezin dut ere. Ikasleek esan dute guztia, eta bueno, eskerrik asko hau posible egin duzuen hori, eta etorri zareten guzti hori. Orain Oliveri sailburuak ikengo dizue. Bueno, zer gutxi dut ezer gutxi dut esaterik, ez dut bertsolariak, bai neskak eta bai mutilak adierazi dutela zein izan den zuen naia. Beraz, nik uste dut berak esandakoa importantea dela eta adierazten duela ze lanak egin dira eta zeintzu ziren zuen nahiak. Bakarrik esan, bueno, egun pozgarria dela, noski, azken eta bati bat zuentzat, zen eta eskolatzeko baduzutelako leku egoki bat. Hori oso importantea da. Niretzat ere, egun pozgarria da, zen eta azken batean, hezkuntza sailburu hartu nuen, erantzukizuna baieztatu nuena, gauzatzen goazelako. Ikastetxe honekin, etapa bat amaitu dugu, eskolatze publikoan hauz honetan, eta beste berri bat irikiko dugu, hemendik oso denbora gutxira, lehen hezkuntzako ikastetxe berri bat planteatzen. Beraz, ez dut Itxarrondoko auzo honek eskolatze publikoa ondo eta egokia izango da. Eta bigarren hitza gauza baterako. Ikusten dut erronka bat dugula, eta erronka hori da ahalik eta formazio onena ematea gure seme-alabei. Garai batean, importantea zen formazioa, baina noizbait importantea baldin bada gaurko egunean da etorkizunari begira. Dugun altxor preziatuena noski formazioa izango da, eta beraz, hori da irabazi behar dugun erronka. Formazioen bitartez, gure seme-alabak, gure herriko gizon emakumeak, aberastuko dira, aberastu esaten nahi dut, ez aberastasun praktikoa izik eta bere buruak aberastuko dituzte, eta horrekin noski gure herria ere aberastuko da. Azken batean gure gizon emakumeak izango dira gure herriak duen balore eta altxor preziatu. Beraz, hortan arituko gara, nik nire hitz ematen dut horrela jarraituko dugula, baina eskatu nahi du baita ere beste zerbait. Hau da administrazioak aurrera egin daitekeen gauza bat. Guk lagundu behar dugu, baina benetako ekintza hemen dago. Eta hortan ziur naiz, hemengo irakasle andereño, hemengo esoak arituko zeratela, oain arte, aritu zaten bezala, hau da, gogor lania. Eta zorionak berriro, eta gu berri zoriontsuak pasa. Besterik ez. Laugarren urtea da.
askotan. Zer da hezkuntza bat aurrera darrai duena, Aitor eta Intxaurrondo guretzako beti ondo, lau haiz eta ederrena. Zer da hezkuntza bat aurrera darrai duena, Aitor eta Intxaurrondo guretzako beti ondo, lau haiz eta ederrena. Aio entzuleak, aurre eskua duzue adi ikusleak, dantzari onak dira bertako gazteak, ta gero dituzue zabalikateak. Ikusi ditzazuen hemengo klaseak, ikusi ditzazuen hemengo klaseak. Azkenengo bertsoa jarraian daukagu, zuek hemen biltzean genuen helburu. Bertsozale guztiok hemen zaituztegu eta eskerrik asko esan behar dugu. Beraz besterik gabe agurtzen geragu, beraz besterik gabe agurtzen geragu.
Prestatzen zera parrandarako eta berdin festarako. Eskola hontan ziur nago ni bada 11 alako. 0 bat ez du eta etxean zigortu egin beharko. 2 hilabetez logelatikan etzera zu aterako. 2 hilabetez logelatikan etzera zu aterako. Zigorra ez da eskasa eta makala. Biete sokta batek hartzazu nere aurrera berehala. Ta zenbat diru dagoen bertan esango dut nola hala. Eta orduan jakingo dezu kontatzen badakidala. Eta orduan jakingo dezu kontatzen badakidala. Yo ya voy a ver. Ya he hecho un sitio horroroso, se resbalaba. Eta nori tokatuko eta seguro nori tokatu zaidala, pero bueno. Bueno, Maialen, atera zenbakiak.
kontatzea. Eta zenbakiak ordez, hasiko gera, neskatxorekin, nola da zure izena? Hau ez dut egin nahi. Beraz, a ber, nola da zure izena? Amaia, esan, bateko zenbaki. Erotu zenbaki. Batekoa, 3. Batekoa, 3. A ber, 10rekoa, nola esan nahi du 10rekoa? A ber, zera zure izena? Maider, a ber, Cesar, 10rekoa. 6. 73 eta 100koa? Ni. A ber, neskatxo hau. Nola da zure izena? Amaia eta 100koa? 3. 373. Da, zenbakia. 3, 6, 3. Bueno, azten da 0-tik, 0, 6, oza, 0, 3, 6, 3. Bueno, ez daude gehiago. Beraz, berriro egingo dugu, A ber, orain 100koetatik hasiko gara. A ber, zena zure izena? 3. Nagore, a ber, meze, zikidu pizkat, Zer ez dut pata horretu zen,